Kaixo, bideo honetan jarraituko dugu taktikariketekin eta 6. orrialde izango da. 6. orrialde honetan peoia koronatu egingo da eta aukeratu behar dugu ze piezatan bihurtzen den peoi hori xake mate izateko. Zer da peoia koronatzea? Peoia azkenengo ilarara heltzen denean, peoi hori beste pieza bategatik bihurtzen da. Orduan, zurien kasuan, peoiak 8. ilarara heltzean, peoiak beste pieza baten bihurtuko dira, eta beltzen kasuan, lehenengo ilarara iristean, berdina, bihurtuko dira beste pieza baten. Hemen badago konfusio bat ikasle batzuen artean, sekurti izaten dute, peoia koronatua daitekela bakarrik, aurkariak jandigun pieza batengatik. Eta hori ez da holan guk. Errege izan ezik, beste dozein pieza aukeratu dezakegu koronatzeko. Eta adibidez, izan ditzakegu bi torre, eta guk nahi badugu 3. torre bat atera dezakegu. Eta erreginaren kasuan berdin. Naiz eta jada erregina bat aukin, 2. erregina bat, 3. bat, atera ditzakegu. Orduan, orrialde honetan 12 areketa daude, eta joango gara lehenengoarekin. Hemen jokaldi izango da peoiak dorra jatea, eta erregak ezingo du pieza jan, alfilaren gatik defendatu egongo dalako. Aukeratu behar dugu ze piezatan bihurtzen dan, eta kasunetan daude aukera bi. Erregina bihurtzen badugu, esan dugun bezala, erregina ezin du jan, beste lauki hauek erregina kontrolatzen ditu, eta azken lauki hau badago dorgatik kontrolatuta, ez ba? Eta dorrean bihurtzen badugu pieza, dorra defendatua dagoenez errigak ezingo du jan, lauki hauek dauz dorragatik kontrolatuta, hau ere bai, lauki hau alfila kontrolatzen du, eta azpilaukia bateko dorreak. Orduan, kasu honetan, aukera ditugu, erregina edo dorrea bihurtzea. Kasu honetan, peoiak pauso bat emango dorrerantza, eta berriz ere, aukera izango ditugu, ez ba? Erregina bihurtu daiteke, eta hemen gakoa zein da, erregina honek ezin duela erregea jan zergatik, erregina jan zergatik, hiltzatua dagoelako, klabatuta dagoelako. Eta gauza berdina, torre baten bihurtzen badugu, baita ere xake mat izango da. Hirugarren aukera honetan, dorreak peoia eta koronazioa defendatuko ditu. Orduan, zertan bihurtu beharko dugu pieza? Erregina kasu honetan, ez ba? Kasu honetan, diagonala kontrolatu behar dugunez, dorreak ez digu balio. Orduan, erregak ezingo du erregina jan dorrak defendatzen duelako, lauki hauek diagonala hau erregina kontrolatzen du, lauki hauek ere bai, eta azken bi lauki hauek bai dorra eta bai erreginaren gatik kontrolatua daude, xake matea. Hemen ikusten dugu errega entzerratua dagoela,
eta dituela aurrean bi peoi. Beraz, peoiak pauso bat eman da, bai dorrea edo bai erregina bihurtuz, xake mate emango dugu. Ikusi dezagun, posizio honetan, lauki bi hauek zaldia kontrolatzen ditu, peoia aurreratzean, erregina bihurtu beharko dugu. Lauki honek zaldia kontrolatzen ditu, diagonala erreginak, hau erreginak, eta hau dorra, eta erregak ezin du erregina zuria jan, dorragatik defendatua dagoelako. Dorra bihurtzen bada, eta xake mate izango, naiz eta lauki gehienak kontrolatuak izan, errega dagoen lekuan eta xake, beraz, erlitzateke xake mate izango, beraz, erantzun zuzena erregina bihurtzean da. Hemen ikusiko dugu, normalean, pieza koronatzen denean, erregina edo dorrean bihurtzen da. Normalean erreginan, zeren eta da, pieza boteretsuena. Baina askotan gertatu daiteke, aukera hobea izatea. Kasu honetan adibidez, peoia koronatzean, zertan bihurtu beharko dugu, kasu honetan, xake matemateko zaldia da. Beste pieza bat aukeratzen badugu, eta xake izango, orduan zaldia aukeratu dugu xake izateko, lauki hau alfilak menperatua du, eta beste hau erreginak. Beraz, kasu honetan, zaldia aukeratuta, partida amaituko genuke, xake mate bat emanez. Goazen hurrengo ariketara. Hemen kontu izan beharko dugu, hortik dela eskapatu ez beraz, erregina. Erregina dorra defendatzen du, eta beste laukiak, erreginaren gati daude kontrolatua. Berriz ere, zertan bihurtu beharko dugu, zaldia ez da, zaldia bihurtuta xake ematen da, laukia erregina kontrolatzen du, hau eta hau bai, hau bai erreginak eta bai dorreak, hau dorreak, eta azken lauki hau bai zaldiak eta bai dorreak. Beraz, berriz ere, zaldia promozionatzea edo zaldia aukeratzea da jokaldirik onena, partida, jokaldi batean amaitzeko. Hemen ikusten dugu, dorreak ez diola erregari gonantza igotir utziko beraz, bai erregina edo bai dorra aukeratuta, eta xake matea emango dugu. Zutabe hau dorrak defendatzen du, beraz, zaldi aukeratuta xake da, eta esan dudan bezala,
errega ezin da mugitu jesuta berantza, dorre hau dela eta. Vale, kasu honetan, lauki hauek alfila kontrolatzen ditu, lauki hauek dorreak, peoia koronatzean bai alfila eta bai dorraren gatik defendatua egongo da. Orduan zer behar dugu? Bai dagoen lekuan eta bai F7 laukian, horiz markatu dituan laukietan, lauki horiek kontrolatzen dituen pieza bihurtzeaz. Gainera kasu honetan, konturatu behar gara be bai, garrantzitsua dela jake emanez koronatzea. Ikusi zer gertatzen dan. Nik hemen erregin aukeratu dezaket, baina alfila jan aldot, ez ba? Egia da, gut horra jan aldogula. Baina partida segituan amaitzeko, zaldia bihurtu, eta sake mate izango da. Eta goazen azken adibidarekin, lauki hauek kontrolatu beharko ditugu. Beraz, dorra balio digu? Ez ba? Egia da dorra bihurtzean errega esaken egongo dala. Lauki hauek kontrolatuta daude, bai hauek ere, baina F6tik eskapatu ahalko litzateke. Beraz, horiz dauden lauki guztiak kontrolatzeko, erregin aukeratu behar dugu. Gainera, peoia mugitzean garrantzitsua da, bai, erregina honek sake ematen diola. Eta bihurtzen da orduan sake ematean. Honek izan dira 6. orrialdeko ariketak, hurrengo bideora arte.